Kaixo, bideo honetan geometriarekin hasiko gara, zehazki triangelu edo irukien atalak eta mota ezberdinak aztertuz. Irukiak garrantzitsuak izango dira, beste forma batzuetan bilatuko dugulako irukien forma Pitagorasen teoria aplikatu ahal izateko adibidez. Beraz, aurrera goaz. Lehenik izena aztertuz. Tri aurrizkitik edo iruki hitzaren hiru ataletik ulertu aldugu hiru zenbakia garrantzitsua izango dela irukietan, ezta? Izenak aditzera ematen duen bezala, irukiak hiru angelu eta hiru alde izango dituzte. Beti, edozein triangeluk hiru alde eta hiru angelu izango ditu. Orain, bi aldagai hauen arabera aztertuko ditugu triangeluak. Angeluetatik hasiko gara. Triangeluen hiru angeluen batura beti izango da 180. Froga ezberdinak egin ahal dituzue zuek sortu zuen irukiak eta angelu garraiagailua erabiliz. Gu hemen hiru froga egingo ditugu. Iruki honen angeluak 60, 60 eta 60 gradu dituzte eta hau batuz 180 emango digu. Beste honen aldeak 45, 45 eta 80 gradu dituzte eta batuz 180 ematen dute. Eta honenak 140, 30 eta 20 gradu dituzte, batuz 180 ematen duena. Beraz, orain arte badakigu irukiak hiru angelu eta hiru alde dituztela, badakigu ere angelu hauen batuketak beti 180 ematen duela. Bestetik, angeluen arabera hiru motatako triangeluak topatuko ditugu. Iruki zuzenak 80 graduko angelu bat izango du, bakarrik bat. Iruki kamutzetan, angeluetako batek 80 gradu baino gehiago izango ditu. Eta iruki zorrotzetan, angelu guztiak 80 gradu baino gutxiagokoak izango dira. Iruki zuzenetan, aldeek izenak dituzte. Angelu zuzenaren alboetan dauden aldeei kateto deitzen diegu. Eta beste aldean dagoen aldeari hipotenusa. Hipotenusa beti luzeena izango da, baina gogoratu, hau bakarrik gertatzen da iruki zuzenetan. Aldeekin jarraituko dugu orain eta beste banaketa bat ikusiko dugu. Aldeen arabera, hiru motatako irukiak topatuko ditugu. Alde guztiak berdinak dituzten irukiak izango dira alde berdinak edo aldekideak. Alde bik berdin neurtzen badute, isozeleak izango dira. Eta alde bakoitza ezberdin neurtzen badu, eskalenoak izango dira. Beraz, laburtzeko, bideo honetan ikusi dugu irukiak edo triangeluak hiru alde eta hiru angelu dituztela. Hiru angelu hauen batura beti 180 izango dela. Angeluen arabera, zailkatu alditugu irukiak 80 graduko alde bat izan ez gero zuzena, 80 gradu baino handiago den alde bat izan ez gero kamutza, eta 80 gradu baino txikiagoak badira angelu guztiak zorrotzak izango dira. Iruki zuzenen aldeak izenak dituzte, luzeena eta angelu zuzena ikutzen ez duen aldea hipotenusa izango da, eta angelu zuzenaren bi aldeetara daudenak eta laburragoak direnak katetoak izango dira. Aldeen arabera ere zailkatu alditugu gure irukiak. Hiru aldeak berdinak badira, aldekideak edo alde berdinak. Alde bi berdinak badira, isozeleak, eta alde guztiak ezberdinak badira, eskaleno deituko ditugu. Honekin bukatzen dugu geometriaren inguruko lehen bideo hau. Hurrengo bideoan Pitagorasen teorema azalduko dut. Gustatu bazaizu like eman eta suskribatu.